Ongi etorri Gorputz Eskolako hurrengo atalera. Izar naiz eta gaur gomaren laguntzarekin hankak eta ipurdiak landuko ditugu. Bagoaz! Lehenik eta behin gogoratu ezertan hasi aurretikan beroketa ariketa batzuk egitea. Hortarako nire kanalean baduzue beste bideo bat beroketa ariketak izenarekin, erabili dezakezue gorputza hasteko berotzen. Orain behin berotuta gaudelarik, goma gabe hasiko ditugu gaurko ariketak. Lehenik eta behin, 3 ariketa egingo ditugu zutik gaudelarik eta ondoren lurrera goaz. Lehen ariketa. Zuen belaunak eta txorkatilak aldakaren ardatzean irekiaz, sentadilla bat egitera joango gara, baina kontuz, zuen belaunak zuen bihatz punterantz joan behar dute. Hau da, ez ditugu belaunak irekiko edo itxiko. Beraz, ariketa hauek egiteko pixu bat hartu dezakezue, edo bestela pixurik gabe egiten hasi, niri gustatzen zait adibidez, eskuak beraien artean lotzea, eta hemendikan bera joango gara 10 sentadilla eginez. Prest zaudete? Bagoaz, bera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 ikusten duzuen bezala, ondo zuzen daude belaunak ez irekirik eta ez itxita. Hurrengo ariketa, antzekoa, sentadillak egingo ditugu, baina hankak irekiaz. Beraz, hankak gehiago irekiko ditugu beraien artean, puntak diagonaletara begira jarriko ditugu, eta hemen belaunak ere beti puntetara begira joango dira. Beraz, kontuz ez isten, kontuz ez gehiegi irekitzen, justo puntetara. Bagoaz beruntz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo. Azken ariketa zutik gaudelarik. Honek zalduna du izena, zaldunak eskatzen diolako printzesari eskua. Gaur egun badakigu printzesak ere eskua eskatzen badakigula, baina zalduna izenarekin geldituko da. Beraz, bagoaz zaldunarekin, hanka bat aurreratuko dugu lehenik, eta gero bestea, orduan. Hanka aurrera doanean, atzeko hanka da doblatzen dena. Eta hortik, aurreko hanka atzera joaten dena. Beste alderarekin errepikatuko dut. Aurrera hanka, atzekoa bera, eta hemendik gora, eta aurreko hanka atzera. Orain bai, azkarrago guztira 20 egingo ditugu, 10 hanka bakoitzekin. Bagoaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Oso ondo! Hemen truko batzuk erabili ditzazkegu. Orduan, lehenengo trukoa. Aurretik atzera joateakoan, pentsatu lurra zapaldu behar duzutela. Orduan energia gehiago jongo da eta errexago jongo zeateatzeak. Eta bigarren trukoa hobeto egiteko, hanka pauso handia ematea. Zergaitik, txikia ematen badin badugu, berakagoa zenean, gure punta pasako du belaunak. Eta hori ez zaigu gustatzen gorputzari. Beraz, pauso handia eman, eta bera, belaunak ez du lurra ikutu beharrik. Goraxo baldin badago ere, ondo dago. Baina garrantzitsuena da, aurrekoaren alineazioa ere ondo egotea. Eta atzera. Orain bai, lurrera goaz. Goma hartuko dugu eta gutxi gora bera lotuko dugu hanketan tarte txiki bat eginez. Hau da, 4 bihatz gutxi gora bera, eta hor lotuko dugu goma. Ikusten baduzu estu gelditu zaizuela, pixka bat gehiago soltatu eta alderantziz. Lehen ariketa,
buelta emango dugu eta alde batera begira jarriko gara. Beraz, beste aldera begira jarriko naiz, zuek ikusteko nola den garrantzitsua gorputz guztia jartzea. Oso garrantzitsua da gorputza ez altxatea egotea. Ikustazuen nola duten nire bizkarrezurra. Ez dago bate zuzena, ez da? Hemendik zuzena, joan berko litzake, lurreruntz. Ze pasatzen da, batzutan hemen gelditzen garela. Ikusi nola dauden nire zerbikalak. Ez daude bate zuzenak, ez da? Gorputzaren arira. Beraz, ez da hemen. Baizik eta hemen, azpian, behian, horrela bai, gorputz guztia, sakrotik, zerbikaten letaruntz, zuzen gelditzen da. Eta hor bai, hasiko gara ariketak egiten. Beraz, orain buelta emango dut. Jopale! Zue begira jartzeko. Eta hemendikan, ingo duguna da. Gure txorkatiak lotuta daudelarik, bakarrik belaunak irekiko ditugu. Ni honek liburua deitzen dut, liburu bat bezala irekitzen ditugu hankak. Bakoitzak bere izena jarriko dut. Orduan, hemendikan, hasiko gara eta 15 egingo ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oso ondo. Eta bestaldea. Berriro gorputz guztia jarri lurrean. Oinak itxi, txorkatiak lotuta eta separatzen diren bakarrak belaunak dira. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oso ondo, hurrengora goaz berriro buelta emango dut. Oraingoan goiko hanka zuzen jarriko dugu, erabat zuzen. Eta bekoa doblatuta utziko dugu, mantenduko dugu leno zegoen bezala. Eta hemendik hanka goruntzera emango dugu. Orduan, hanketako puntak jarriko ditugu flexio batean. Eta hemen goruntzkoa zela kontuan hartu behar duguna da, zein izaten dugu normalean muskulatura indartsuagoa. Kuadrizepsa, orduan ze egiten du gure gorputzak? Aurrera bidali hanka. Kuadrizepsak egiteko lana, baina ez dugu utziko. Guk nahi duguna da, zuzen goruntz joatea. Beraz, hori egiteko kontuan hartu, gogoan hartu, pixka bat atzera eramatea hanka. Beraz, gora eta pixka bat atzera. Horrela ipurdiak lan gehiago ingo duelako. Eta berdin, gorputza erabat zuzen, beraz burua bera. Hemendik 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo. Eta bestaldea. Berdin, jarri dezakezutena da, ni orain mikrofonoakin nago, baina jarri dezakezutena da edere zuen gorputza arira eskua, eta horrek markatuko dizu ere, ea zuen hanka ondo doan. Aurrera egiten badu esku atzean geldituko delako. Beraz, eskuaren arira mugitu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo. Berriro buelta emango dugu. Txandakatuz egitea ere garrantzitsua da, horrela muskulaturak ere pixka bat deskansatu egingo duelako, bestela egingo duguna da gehiagi saturatu. Aurrekoren pixkat antzekoa da, baina ez berdina. Beraz, aurrekoan bezala, hanka zuzen gora eramango dugu, baina hemen zirkuluak marraztuko ditugu, lehenik 5 aurreruntz eta ondoren 5 atzeruntz, eta gero erlaxatu egingo dugu hanka. Beraz, hanka gora eramango dugu,
bost aurrera, 1, 2, 3, 4, 5, eta bost atzera, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, kontuz hemen, batzutan egertatzen dena da, hanka goian dugularik, jokua, nire etzetu oso ondo ateratzen, baina ikusi dut pertsona bat baino goiotan, aurrera eta atzera egiten belauna doblatuaz. Beraz, ez, belauna erabat rekto zuzen dago, eta hor aldaketatik da egiten den mugimendua. Ikusten baldin badugu ja ipurdi alde horiek erdinekatuta daudela, masaje pixka bat eman. Txaloak egin ipurdian. Horrek erlajatzen du. Bagoaz beste batekin, gora. Eta hemen beste 5. 1, 2, 3, 4, 5, eta atzerantz 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo. Aldatu egin dugu hankez. Eta berdin, gora hanka, eta hemendik 1, 2, 3, 4, 5 aurrera, eta atzera beste 1, 2, 3, 4, 5. Hurrengo ariketara goaz. Horretarako 4 hanketan jarriko gara, eta nik honi deitzen diot txakurra. Ze ematen du, ariketa hau egiten ari garenean, txakurra pixeten bezala ari garela. Orain ikusiko duzu zergatia. Beraz, 4 hanketan jarriko gara, eta hemendik txakurrak pixa egiten duenean bezala hanka altxatuko dugu alde batera, eta buelta. Beraz, kontuz hemen zergaitik, ze batzutan pasatzen dena da, gure txorkatia gehiago irekitzen dugula, gure belauna baino, zergaitik zinta bat dugulako hor. Zuek ikusi dezazuen jarriko nahi zuei bizkarra emanez, edo ipurdia emanez, eta hemendikan gaizki eginda dagoena da hau. Ondo eginda egongo litzakena, izango litzake hau. Beraz, txorkatia egon behar du, belaunaren arira edo pixka bat barrurago inkluso, baina inoiz ez kanpora. Eta hemendik alde batera egingo ditugu 10, eta beste aldearekin beste 10. Hasten gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eta beste aldearekin, beste 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso ondo. Ariketa hauek geroz eta gehiago eta geroz eta errexago egiten dituzuen heinean, egin detzazkezuena da errepikapenak gehitu edo seriak gehitu. Seriak gehitu esan nahi duena da, behin egin beharrean ariketa bakoitza, 2 aldiz egitea beraien artean 5 segunduko deskanso bat eginaz adibidez. Beraz, izango litzateke hanka bakoitzakin 15 egin beharrean, 15 egin, beste hankara jo, beste 15 egin, deskanso eta berriro errepikatzea ariketa berdin. Hurrengo ariketara goaz eta horretarako berriro ere goma askatu egin dugu eta goruntz begira jarriko gara etzan da. Hemen gomaren erdialdean gure oinaren lehen erena jarriko dugu eta hankak gorainora emango dugu. Ez oso gora, estiramendua ez delako, baizik eta indarrarik eta beraz, utzi gora bera, komodo sentitzen gean posizio horretan. Beste hanka doblatuta egongo da, ez zuzen. Hor goian. Eta hemendikan, tira eskuekin bera, eta gure oinak egingo duena da, zanpatu goma. Kotxeko frenoa izango balitz bezala. Beraz, hemendik hasten gara, 20 guztira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, azkena 20. Oso ondo, deskanso. Berdin egingo dugu, beste hankarekin. Beraz, goma, lehen erenean jarri, tira goma, eta hemendik zanpatu 20 aldiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 eta 20. Oso ondo. Hurrengo ariketa, txorkatilaren mugikortasuna landuko dugu indarrarekin batera. Beraz, hau txorkatileko mugimendua limitatua duzuen ontzat, pixkat zailagoa izango da. Mugimenduak oso txikia dira. Beraz, ez harritu ez baldin badizue kriston mugimendu rangua ikusten. Mugimendu txikia dira, baina potenteak. Beraz, lehenengo ariketarako, ezkerreko hanka baldin badut goian, eskubiko eskuarekin hartuko ditut bigomak, eta eskua bera pixka bat eskubiruntz irekiko dut, erresistentzia emanez. Eta hemen, hankak egingo duena da, bestaldera jo, ebertsioan, beraz hemendik, kanpora, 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 beste hori alez. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 eta 20. Deskanso. Hemen kontuan hartu, batzutan nola ez dugun hainbesteko mugimendua ikusten, edo ez dugun inoiz landu mobilidade hori, aldakak egiten duela mugikortasun mugimendua. Orduan, inberrean txorkatiletikan, egiten duguna da, gure gorputzak egiten duguna da trampa hori, normala dena, eta da hau. Ikusten duzu ezberdintasuna? Beraz, kontuz horrekin, ez da aldakatik. Gure belauna betik guri begira egongo da. Eta mugitzen den bakarra, txorkatila izan beharko luke. Beraz, batzuetan ikusten baduzu aldaka guztia mugitzen dela, saiatu hori kontrolatzen. Beste eskuarekin edo aber nola alduzuen kontrolatu. Ezin bali baduzue ez jo desesperaziora, pixkanaka joango zarete hobetzen, beraz, zuen atentzio guztia jarri, txorkatila. Beste hankarekin berdina egingo genuke, eta hurrengo ariketa, bestela bideoa oso luzea aterako da, justu kontrakoa. Ezkerreko eskua irekiko dugu, gomak hartuaz, eta hemen barruruntzera emango dugu txorkatileko mugimendua. Beste hori, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 eta 20. Noizbait izan baldin baduzue hanka batean, txorkatil batean esgintzeren bat eta bestean ez, ikusiko duzu ere ezberdintasun handia egongo dela alde batetik bestera. Normalean hanka bat errixago egiten dugu bestea baino. Beraz, orain tokatuko litzaizukena da beste hankarekin egitea, bai barruraka eta bai kanporaka, beste 20 eta 20. Eta hemen bukatuko litzake gaurko saioa. Hanketako eta ipurritako ariketak gehiago nahiko bat zenituzke, jarri komentarioetan gehiago mesedez eta beste bideo bat egingo dut ariketak gehiekin. Eta hauxe da, gaurko guztia, orain gogoratu, erlaxaziora eramatea zuen gorputzak, beraz hartu minutu bat zuentzako lasaitasunean, arnasketa batzuk egin eta esan zuen gorputzei, listo, bukatu da, egin dugu ariketa orain erlaxaziora pasatzeko unea da. Bideoa gustatu baldin bazaizue, emaiozue beko eskuari eta hurrengo ostirala arte.